Apustu egingo nuke zuetako askorentzat matematika eskolako ikasgairik gorrotatuenetakoa izan dela. 11 aldiz entzun dugu ez dutela destako balio. Eta esaten badizuet ekuazioak balio dezaketela minbizia bezalako gaixotasun bat ezagutzeko? Eredu matematikoek laguntzen dutela gaixotasun kronikoak aztertzen? Grafikoek, kurbek, mapak, kartografia laguntzen aldute minbizia prebenitzen. Matematikak eta osasuna, estatistikak eta gaixotasun kronikoak. Koronavirusaz haratago, zenbaiterainoko lotura, uztardura dute, gu pentsa baino askoz ere gehiago. Ingelesez disease mapping deitzen den termino bat da, eta euskaraz gaixotasunen irudikapen kartografikoa izango litzateke itzulpena bai. Interesa dauka, aztertzea ze gertatzen ari den, ze gertatu den, eta predikzioak egitearen noski. Horretaz solastuko gara gaurkoan. Izan ere, Nafarroko Unibertsitate Publikoan aplikazio bat dute martxan minbiziagatik hiltzeko arriskuaren patroiak ezagutzeko. Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ez dira medikuak, ez? Ez da epidemiologoak. Bai, gure taldea estadistika espaziala deitzen da. Gehienok matematikariak gara eta azkeneko urteetan informatikari bat edo bi ere sartu da. Orain nirekin lanean da bilena ingeniero industriala dela, ordan baditugu profil ezberdinetako ikerlariak. Eredu matematikoak sortzen dituzte. Eta eredu horiek datuekin elikatzen dituzte gero mapetan eta grafikoetan isladatu ahal izateko. Zertarako? Gaixotasunak hobekiago ezagutzeko, fokuak non diren jakiteko, epidemiologoek eta osasun publikoan adituak direnek ondorioak atera eta neurri berriak martxan jartzeko. Bai, minbiziaren aurkako borrokak mundu osoko mediku eta ikertzaileak ditu lanean. Tartean, Aritzadin Naparra. Ni formakuntzaz matematikaria naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean. Gero estadistikan doktorea, hemen Nafarroko Unibertsitate Publikoan, eta orain estadistika, matematika eta informatika departamentuko irakaslea. Eta, estadistika espaziala izeneko taldearen ikerlaria ere. Kontua da, nola lagundu dezakete zenbakiek gaixotasun kronikoak edota minbizia ulertzen. Eta ordan aztertu nahi duguna da gure ereduekin da lurralde batek daukan izaeragatik edo beste arrazoien batengatik zergatik edo non dauden intzidentzia edo hilkortasun arrisku altuagoak edo tasa altuagoak. Adibide bat jarriko zeniguke? Guk normalean lan egiten ditugun datuekin izaten dira minbiziako hilkortasun datuekin, mota ezberdinetako minbiziako datuak, eta interesatzen zaizkigunak da lurraldeka aztertzea, adibidez probintziak edo munizipioak hartuta, ze zonaldetan dauden hori hilkortasun arrisku altuagoak. Beti, helburua izanik, gero epidemiologoek edo osasun zientzietako ikerlariek, beraiek, hipotesiak izan dizatela, jakiteko zergatik gertatzen den hori. Baite, guk proposatzen dugun ereduak, beraientzat oso erabilgarriak dira, ze gaixotasun horien buruzko arrisku faktoreak bilatzen laguntzen aldie. Eta fokoak non dauden, eta gero horren ondorioz, erabakiak hartu behar dituztenek, baliabide ekonomikoak leku konkretu batzuetan ipintzeko, ez? Aztertu egin dugu bular minbizia, birika minbizia eta mota ezberdinetako hilkortasunak edo intzidentziak aztertu izan ditugu, eta atera diren lanak eta ondorioak nik uste baliagarriak izan direla orokorrean, ez? Model hauen helburua da jakitea zein lurraldeetan dauden arrisku altuagoak, normalean Espainiarekin konparatuta edo zure referentzia lurralderekin konparatuta. Gehienak jakiteko non dauden foko horiek edo zergatik egon daitekeen arrisku altuagoak zonalde batzuetan besteetan baino.
Eredu matematikoen bitartez, mapetan irudikatzen dituzte datuak gaixotasun baten inguruko ondorioak ateratzeko. Beleko minbizia edo bestelako gaixotasunak aztertzen direnean, badirudi erlazionatuak egon daitezkela dietarekin eta bestelako faktorekin. Orduan ikusten dira ezberdintasunak Espainiako lurraldez da. Bai. Hondartzako zonaldeetan edo arriskua baxuagoa izaten da eta barrualdeko lurraldeetan altuagoa izaten da. Eta badirudi dieta edo bestelako faktorekin erlazionatu egon daitekela. Hori modelok ez dute esaten azken finean, baina nolabait laguntzen dute. Berrikuntza eta jakintza dosi ezin hobean. Zientzia puntu-puntuan. Egia, ekuazioek lagundu dezakete gertatutakoa irakurtzen. Eta gertatuko dena? Balio aldute hortarako eredu matematikoek? Bai, azkenean eredu matematikoak ere predikzioak egiteko erabili daitezke. Orduan, gaur egun askotan interesa hortan egon daiteke ere, ez? Zer gertatuko da hemendik hilabete batzuetara edo egun batzuetara, eta azkenean ereduek predikzioak egiteko gaitasunare badute. Beste gauza bada, predikzio horietan ziurgabetasun handia egon daitekela, eta predikzio bat ematen denean, ziurgabetasun horren neurria ere eman behar da. Zuk ezin duzu nolabaiteko predikzio bat eman, berari lotuta dagoen ziurgabetasun horren neurria eman gabe. Zinbestekoa da. Argi izan beharko genuke ez dira aztiak, ez dituzte igerle doaiak. Naiz eta azken urte honetan gehiegitan eskatu zaien izurritaren bilakaera iragartzeko formula matematikoen bitartez. Espainiako gobernutik egon zen nolabaiteko deialdi bat, deno konfinatuak gaudenean, etxean, Cematek da Espainiako matematikako batzordeak, nolabait ekimen bat zabaldu zuen, unibertsitate ezberdinetako ikerlariek, beraien aportazioak egiteko COVID-aren gaixotasun inguruko predikzioak egiterako. Eta gu ere horregun ginen lanean, saiatu ginen gure predikzioak egiten, beste taldeekin batera, eta nik uste hartutako zenbait erabaki, estatu mailako zenbait erabaki, predikzio hiei esker egin zela. Baina egia da ere, predikzioak onak izateko, datuak onak izan behar direla. Eta nik uste zentzu horretan Espainian oraindik nahiko atzeratuak gabiltzala datuen inguruan. Beste Europako lurraldeekin konparatuta, datu publiko onak izatea zaila izaten da normalean. Ez dakit zergatik, baina kostatzen da datu horiek eskuragarriak egitea eta nolabait ezinbestekoa da datu onak izatea, predikzio onak egin ahal izateko. Datuak. Horixe 21. mendeko altxor preziatua. Datuekin elikatzen baitira eredu matematikoak. Bai, agerarri dago, enpresek datuak erosten dituzte, eta enprese eta datuekin negozio egiten dute, baina nik uste datu ofizialak, kutsadura, minbizia eta bestelak, kasunetan koronaviruseko agian datuak, horiek nik uste publikoak izan barko liratekela eta eskuragarriak. Ze horrela, edonork datu horiek aztertu eta bere metodologia erabili dezake guztion onerako. Zientzia puntu-puntuan, Nupen podcasta. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Estatistika Espazialeko Ikerketa Taldeak aplikazio bat diseinatu du minbiziagatik eta beste gaixotasun kroniko batzuengatik hiltzeko arriskuaren espazio denbora patroiak neurtzeko. Aplikazioa librea da, eta edozein ikerketa taldeek edo erakundek erabili dezake baimenik gabe. SST-CD app deitzen digula, tira ingelesezko Spatial Temporal Count Data Analysis eta aplikazio, orduan dira inizialak dira. Baina unibertsitateko link batetik eskuragarria da, eta hori doainik da, manual bat dauka erabili ahal izateko, eta aurkeztu dugu zenbait nazioarteko kongresutan. Deskargatzeko eskatzen diegun gauza bakarra da, beraiek erregistratzea, izen bat, eta erakundea ipintzea, eta buizka bat guk ere jakiteko non erabiltzen ari den, eta non ez, baina, unibertsitate ezberdinetan erabiltzen da, eta gero nazioarteko erakunde ezberdinak ere baditugu. Gaixotasunez gain, bestelako esparruetan erabili da jada tresna hau. Indian, emakumeen kontrako bortizkeria isladatzeko kasu. Unibertsitateko beste ikerketa talde batzuk ere beste esparru batean erabiltzen saiatu dira. Orain dela gutxi adibidez, lan egin nuen beste irakasle batek, beraiek
saiatu ziren traktoreen istripuak modelizatzen, Espainiako probintzietan ere, eta erabili zituzten gure modeloak, hori istripuengatik hilkortasun tasak estimatu ahal izateko, edo leundu ahal izateko. Eta beste arlo askotan ere erabili daitezke, violentziaren kontrako generoko aplikazioak ere egin ditugu Indiako zenbait lurraldeetan. Gure ikerketa taldeko ikerlari batek bere tesian aplikazioak erabili ditu hori Indiako emakumearen kontrako violentzia eta bestelako krimenak modelizatzeko. Bai, datuen irudikapen grafikoa informazioa sistematizatzeko giltzarria da. Gaixotasunen bilakaeren interpretazioa aberazten du eta agerian ez dauden konexioak azalarazten ditu. Baina matematikariak modan jarri diren honetan ez ahaztu. Datuak dira, zenbakiak zenbaki. Beraz, gure ikerlariek ez dute magiarik egiten. Bazdakit, geroz eta gehiago exigituko digute, segurazki, zuk esan bezala, orain modan dagoenez edo daudenez eredu matematikoak, nire lurrare bada, orain guk problema guztientzako soluzioak bilatzea eskatuko dizugun edo ez. Normalean, gure helburua problemei soluzioak bilatzeak izango da noski, baina problema guztiak ezingo dira, segurazki. Presio hori ere ona edo txarra izango alde batetik ezagutzera eman gaituzte ez, estadistikari hori eta matematikerei, baina ez dugu magiarik egiten hori egia. Ez zarete magoak orduan? Ez gara magoak, ez. Zenbakiak dira eta horrez dago inongo magiarik. Oneraino gaurko gure saioa entzule. Zientzia puntu-puntuan gaur saiatu gara estatistika eta osasun zientziak maneiatzen. Gustura dastat duzuelakoan, ongi izan. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.